Ikaslan Bizkaia Santurtzin jaio zen 1986ko martzoaren 7an. Bizkaiko lanbide heziketako ikastetxe publikoen 17 zuzendarik sortu zuten espazio hau, kezkak eta esperientziak partekatzeko, estrategiak eztabaidatzeko eta lanbide heziketari balioa emango dioten ekimenak bultzatzen laguntzeko. Hasiera batean, foro hau administrazio publikoarekin elkarrizketak kudeatzeko eta ikasleen zein irakaslegoaren nazioartekotzea sustatzeko leku aproposa izan zen. 2003an, Laneki elkartea sortu genuen euskarazko irakaskuntza materiala sortzeko, Ikaslan Araba, Ikaslan Gipuzkoa eta Etelekin batera. 2004an, enpresa ekimeneko lehen lehiaketa antolatu zen ikaslegoarentzat. Urte hauetan, proiektu askori bultzada eman zitzaien, eta beste eragile batzuek Euskal Lanbide Heziketaren eraldaketan izan duten parte hartzea sustatu eta balioetsi zen. Gure erakundea azten ari den bitartean, LH-ko eta gure ingurune ekonomiko eta sozialeko ekosistemari balioa emango dioten partaidetzak eta ekimenak bultzatzen jarraitzen dugu. 2016an, gizartearekiko arduratsua den kudeaketa lortzeko, garapen jasangarriko helburuak integratu genituen gure estrategian. 2017ko udaberrian, Euskadiko Parke Teknologikoen zarearen eta Euskal Lanbide Heziketaren arteko elkarlanari esker, batxilergoko 500 ikasle baino gehiagok parkeetako enpresa teknologikoak bizitatu ahal izan zituzten. 2018an, LH-ko profiletan espezializatzen den ikasenplegu lan bitartekaritza zerbitzua sortu genuen, Itelazpirekin lankidetza hitzarmena sinatu genuen, Europako proiektuekin dugun lankidetza biziagotzeari ekin genion, eta erakundeek LH-rekin duten konpromisoa aitortzeko, Ikaslan Bizkaiaren GEK zigilua sortu genuen. 2019ko ustaiaren 4an, Isabel Zela Hezkuntza Ministroak Alfonso Amargarrena jakitunaren orden zibilaren orezko plaka eman zion Ikaslan zareari. Urte berean, gure lankidetza zarea zabaldu genuen, Adeko Fundazioarekin, Lantegi Batuekin eta Basque Teamekin hitzarmenak sinatuz. Pandemiaren urtean, ate irekien lehen jardunaldi virtuala antolatu genuen, gure inguruko enpresa, gizarte eta hezkuntza arloko kezkei erantzuna emango zieten proiektuak dinamizatzen jarraitzen genuen bitartean. Lan hau, Euskal Patronalak nabarmendu zuen Confebask zarien 27. edizioan. ISO 9001 araua lortzeak, gure ikastetxeetarako berrikuntza eta hobekuntza proiektuen kudeaketan eta garapenean erabiltzen ditugun protokoloei babesa eman zion. Baina behar bada 2020an hartu genuen erronkarik handiena, Bizkaiko Foru Aldundiarekin batera STEAM LH proiektua abian jartzea izan zen. Horren bidez, genero estereotipoak hautsi eta emakume gazten artean bokazio zientifiko eta teknologikoak sustatu nahi ziren. 2021an, Emakundek, berdintasunerako lankidetza erakunde, aitortu zuen Ikaslan Bizkaia. Genero berdintasunarekiko dugun konpromisoari balioa emanez. 25 urte eman ditugu lanean, lankidetzan eta eraldaketan, baina Ikaslan Bizkaiak nekaezin jarraituko du etorkizunari begira. Eta hauxe bera da gure erakundea eraikitzen ari den proiektu bizia. Jarraituko dugu!